2008an Gipuzkoan eun eta larogei bederatzi aurrek jaso zuten harreta goiztiarra, eta hainbat datuk diote, jaiotzen diren aurtzoen euneko e, amarri, egingo liekeena mesede harreta goiztiarra jasotzeak asko da, eh? arronka Nik e, bai aprobetsa, e, aprobetsatu nahiko nuke momentu hau azpimarratzeko prebentzioaren garaaizan tzematearen gizartearen sensibilizazioaren eta harreta e, garrantzia ez. Zenbat eta goizago esku hartzeak, onurak dakartza etorkizugarako eta horregatik sinistua gaude horretan inbertitu egin behar da. Decía que eh, en estos casos también es eh, muy importante la prevención, la, detención, la detección precoz, la sensibilización de la, de la sociedad, eh, la atención temprana. ¿no? Estamos convencidos de que cuanto antes intervengamos, cuanto eh, más pronto intervengamos, más eh, eficaces somos. ¿no?